bai, orain izan dozunarekin, eta ez dakita itzaliaren azilean ez egon, zera aipatu duzu puntu eta ze hau zertaz ari gara normalizazioa zari garen edolako izimura duen itzalea da. Ikusten zaitu tamaiena mentzat, apur bat barkatu tematuta edo paisaje linguistikoarekin eta ez dakit zure ustez orengo gakoa hori den, zerren aipatu da ezagutza, erabilera, zure ibilizara hor apurtzu bat, erabilerari bat, eta aldiz paisaje linguistikoari, edizialdiari, zera telebistari garrantzia handia moten, eta zelan esaten zelan egiten duan galdera edo, zure ustez, hoi, gauden puntu honetan, zein da normalizaziorako sakatu beharreko tekla edo, ez ni karrezketa hobitzen dudanean lagunekin euskararen normalizazioa, ez erabilera eta bestia, eta berotzen gara ez dakizar eta ez ben itzein bera, nik esaten, euskararen arazoak amaika dira, ez, badakigu abestia eta kontua da. Momentu honetan, zein da sakatu beharreko tekla? Sakatu beharreko tekla da paisaje linguistikoarena, sakatu beharreko tekla da ezagutzarena, edo erabilerarena, eta hori nola egiten dugu lehengokoarekin lotuta independentzia behar dena, ez? Ez dakit lortuko dugu, orain daukagun testu ingurua hau da. Daukagun testu inguru honetan baliabideekin, autonomia maila hau, Euskadi, Nafarroa, Iparralde, tal cual, zein da bide, orain epe laburrera, zein da lanildoa edo helburua eta lanildoa. Ezagutza bat, zelan erabiltzen ditugun, daukagu zen baliabideak, hortan zakatzeko. Batu duzu, eta urte Euskararen egetik, nik uste dut bere garaian, paperaren gainean, Euskararen normalizaziorako plangintza, paperaren gainean, erazki oso ondo gintzen, zuk ikusten duzu, eta baina, orain bere utzuneak ikusten ditugu. Bale, orain, zure ustez, edo amengo edo noren ustez, zein da zakatu beharreko tekla. Horregatik galdetzen duen nik, iztun horiek benetan iztunak dira, zalduen berrogi, nik ez ditut ikusten. Ez da elkarrekin daudenean be, ez ditut ikusten euskal iztun. Sortxe 1 milio hemen gara, 3 milioiko herri batean, ezagutza aldetik. Ez dakit hori da, zakatu beharreko tekla, nola azeleratzen dugu hor. Eta gau, ama hizkuntzaren nazioarteko guna izanik, guk gure hizkuntzari begiratu diogu. Euskarak hainbat egin du aurrera azken hamarkadetan, baina bat dakizuen non egin duen gehien. Arabako herri honetan. Egin hogeita urtei euskaldunik gabeko herria zen Zalduondo, Arabako gehienak bezala. Gaur 1,26,9 dakite euskaraz. Ia euskalduna batu ezkero, erdaldu kopuruaren behirakada gerira. 1,93, 1990 batean, eta 1,40 bat gau. Zibilia bezala ez, guzti due fenomeno bat ez, eta hori gertatu da euskararekin hemen herrian ez. Jende asko etorri dauna bizitzera eta gure guztiak egitu dabiltza. Adin nagusikoek ez dakite euskera, da gaztetxoak ikastolatik eta badakite euskera. Nire ama hizkuntza da euskaraz ez, baina ikastolan euskaraz egiten gara guztiok, gazteak guztiok dakigu euskaraz egiten, eta horrek ere animatzen ditu gurasoak ikastera. Esfortzu handia egiten ari dela, nire kuadrilla eta lagunen artean adibidez, gutxi batzuk ikastolan edo etxetik jaso dute euskara, baina gehienek handitan, heldutan, euskaldegietan ikasi dute. Hizkuntzan jakitetik erabiltzen ere egin dute jauzia. Pausu hori ematen asko lagundu zegoen bertso-eskola. Bertso-eskolan kapaz baldin bada, gure artean euskaraz egiteko, zergatik beharrara goazenean ez. Eta horrela gutxika joan gara, gero eta gehiago euskara hitz egiten, eta horrein importantzia da kontrakoa, gure artean hitz egitea. Arabako herri txiki bat Zalduondo, baina aski ezaguna, inauterikatik zintzen horregatik. Duela 150 urte, Bonaparte printzak euskaren mapa egin zuenean desagertutzat jo zuen gure hizkuntza Arabako lotoran. Gaur egun hemen egin du gehien aurrera euskarak. Zalduondo bezala, inguruko herrietan ere 150 gora dago euskaldu kopurua. Gure literaturan leku beretzen dagoen Jon Perez Laztarragaren linuak hemen du etxea. Maite egungo idazle ezagunenak ere, herriaren aldaketaren lekuko izan da Bernardo Batxaga. Hemen aldaketa izugarria Araban eta Euskal Herrian da,
gazteak, gure izan dianak, ziria euskaraz ere, ez dut esango bere lehen hizkuntza, baina hemen erosin gazteri itzeiki zuzentzen zatzaizkio euskaraz eta behar euskaraz. Erantzun modu, toiga, ahira hemen. Euskal Gaztea ondo erreda zabaldu eta fruitu gari eman ditu. Ez dago zertan adosan, baina esan nahi dizut, hau Europan ez da nio gertatu, eta nik asko dira gutxi duen bideoa, ze hizkuntza txiki batek hau egiten guk ere baloratu behar daukagu, eta justu hemen gertatu da, eta tarteka ere entzuten dute, konparatzen, ea eta Nafarroa esaten duzunan, esaten duzu, Nafarroako zoner daudunak eta Arabakoen realitatea antzekoa da askotan, eta izango zen momenture baten, baina aurrera egin duena, ezagutzen, gero badakidala, eta erabilera, eta etxetik beste badatorla, baina... Ezkenik hauen guztiak, horatzen dira guztiak ezagutzen ditu. Eta bakizkenen, eta hau da telebistak da bezala. Jende guztiak ezaten da bezala ikusten. Zau da telebistak da bezala. Orduan, nik hori guzti hori da, nik hori goraikatzen. Zara du, Euskarak aurrera egin daukio. Besteak bestea, nire Euskaldun berri egin da. Ni hogei urterekin hasi nintzen Euskara ikazten. Bai, hori guzti hori oso da. Nire galdera, hemendik aurrera, zein da? Zure ustez, zure hemengo edo zeinen ustez, zein izango litzateke zakatu behar. Eta ataratzen du beste zera bat, eta horien arte, azkenengo, aurreko 10